liburuan elkarrizketeako elkarrizketatua Marcos Apiain izango da, eta besterik gabe, hasiko gara, galderatxo batzuekin, eta... Ados. Bai. 35 bat urte daroazuz, filosofia irakasle bezala. Bai. Zer da hori, zuretzat edo, zer da hori edo... Bai, bueno, gauza asko, baina apur bat zehazteko, ez dakit ni ohartzen naiz lagun batzuen aldean, adibidez, azaldu behar izatea, urtero, Lucrezio edo Seneca, Marco Aurelio, Spinoza, horrek emate dizu oinarri bat, bizitzak sartakoak emate dizkizunean, austurak, doluak, heriotzak, kontu horiei aurre egiteko. Apur bat gutxiago sufrituz. Erakusten dizu ondo pentsatzen hobeto bizitzeko. Neurri batean eta sortea handi bada. Beste alde batetik, bada ere filosofiaren atal bat distantzia egokien artea. Hau da, bai munduarekin, bai besteekin, eta bai zure buruarekin harremanetan normalean edo beroegiak gara, fusionalegiak edo hotzegiak eta autistegiak. Orduan, filosofiak erakusten dizu bide egokia topatzen. Distantzien artea da, baita ere, beste alde batetik, eta da, guretzat askotan naturalak diren jokabideak edo erakundeak, adibidez, morroi bat erotu da, eta hartu eta psikiatrikoan sartzen dugu. Beti egin izan dugu horrela. Filosofiak erakusten dizu jokaera hori eta psikiatrikoak direla erabat berriak, artifizialak eta ezoikoak, oso jokabidea arraroa dena hori, eta beraz, esate dizu batzutan ez bakarrik zilegi dela erakundeak aldatzen alegintza, baizik eta komeni dela. Ez dute ezer naturaletik. Ze polita distantziarena, eta distantzia hori edo erakunde horiekiko harremana, edo badago korrente filosofikoren bat, edo zu jarraitzen duzu zure distantzia egokia, edo zure harremantzeko erakunde egokia biltzen duen korronte filosofikoren bat, badaukazu zeure propioa? Horrekin arazo badaukat eta apur bat blokeatu egiten hau batzutan, ze joera daukat neuretzat hartzeko inkompatibleak diren korronteak. Orduan, batzutan horrek eramaten zaitu kolapsora, baina nik uste dut heldutasunarekin ez duzu berdin dio. Total, eta orduan badago korronte bat horrela eszeptikoa, Pirron, Montaigne, Hume, Clement Rosset hartzen dituena. Beste bat, apur bat filosofia klasikoarena, Platonen gandik, igual Marxen gana eta Simone de Beauvoirren gana doana. Eta gero beste korronte bitzi bat, tragikoa, igual, Lucrezio eta Schopenhauer, Nietzsche eta Clement Rosset ere agertuko litzateke. Ez da bat ere finkoa kontua, Clement Rosset agertu daiteke bi korronte eta Nietzsche ere bai, eta baina kontua da, batzutan ez dakit, abertzaleago esnatzen zara, beste batzutan baino, eta era berean batzutan esnatzen zara Leibnizen fan zutzu, eta beste batzutan eszeptiko. Orduan, onartu behar da. Eta hartu hemendik eta handik. Ez du bat ere fama honik eklektizismoak. Baina, zure nortasuna horrelako baldin bada, zer egingo dugu. Gustatu zait hori neuretzako, hartuko dutzut. Literatura lanetarako eta... Bai, eta izaerarako ere. Bai. Eta esan dozun horren harira,
oso agian, hor ez kokatzea ez hemen, esan, eukitzen zu Irunen jaiotakoa zara, ez? Hor ikusten dut ni paralelismo bat mugarekin, esan berri duzunarekin, mugan estraperlistak eta poliziak esaten dute tabernan, kartaka, biak batera jolaste zutela. Esan berri duzunarekin, eta, bueno, zu zara filosofoa, irakaslea, idazlea, zara, nola esan izena? Likidoa, ez binarioa, esan duzu, transgenero, pizkat. Hori guztia, Marcos, Felipe, blogaria, kalakaria, zeintzuk dira zure poliziak eta zeintzuk dira zure estraperlistak, eta zure muga, eta zure kartak. Ja, bueno, hasteko muga politikoa, bueno, apur bat katastrofikoa izan da, eta bihurtu gaitu estraperlista, bueno, irundar guztiok, ez? Nire familian, bai, aitaren aldetik estraperlistak ziren, atxona, makinista zelako, eta orduan trenarekin egiten zuen, eta amaren aldetik mendiz egiten zuten estraperla, baina bai hori izan da. Orduan, bueno, dena dela, garai batean, nire gurasoen osabaizebak, bazegoen joera bat, Hondarribiko baserritarrak eskontzeko urruñakoekin. Mugak zuen, bai, bikoteak modu naturalean sortzen ziren mugaz gaindi. Baina aspaldi hontan ematen du geuk ere barneratu dugula mugazko, eta egia da Gipuzkoar Franko bizi dela orain Hendaian, normalean bikotea sortzen da Gipuzkoan, eta biak elkarrekin doaz bizitzera Hendaiara. Ez da lehen bezala. Eta gero beste kontuari buruz, ez dakit. Hemen, zure psikoanalista argentinarrak esango luke bezalaz, Freud ere ondo dator, ez? Eta behar bada esan liteke estraperlistak direla desira primario eroak, kontrolagaitzak, gero polizia gizartetik eta gurasoengandik datozkigun aginduak, gero barneratu egiten ditugunak, eta muga, nia, hau da, bitartekaritza lanak egiten dituena estraperlisten eta polizien artean, ez? Batalla ere muaz jabetzen baldin bada polizia, tontotu egiten zara, eta jabetzen baldin bada estraperlista, erabat ere bai, akabo. Orduan, niaren lana mugarena hor importantea da. Eta gero kartak, igual izango lirateke, izango litzateke libidoa, bera. Kartak banatzen dituena, libidoa bera, batzutan bizi indar hori eramaten duena gorantz, supernirantz, beste batzutan sakabanatzen duena hor, ez? Hori izan liteke zure metaforari erantzuteko bide bat, igual. Zema gauza daukasun kontatzeko, Marcos. Bai. Eta guzti hori, zuk harrituta hau bete hortzen dago zure erantzunakin, filosofoak, idazleak, gauza hauek pentsatzeko hainbeste denbora, ez dakit nola egiten duzun edo nola gauzatzen den, ez? Daukagu olako, fama edo somorroak izateko edo etxe zuluan sartuta horre gauza pentsatzen, auskalo ze baliabide erabilita. Zuk gauza horiek pentsatzen dituzunean edo bai filosofo bezala edo bai idazle bezala, bilatzen dozu irakurle bat edo entzule bat, interpelatuko zaitxuen norbait, edo zeuri etortzen jatzuz eta zeutzako pentsatzen dozuz, edo zelako
ze fluxu dauka pentsamentu horrek edo. Nerea, alde batetik ikusten dut oso eskuzabala zarela, eta nik egiten dudanari deitzea, ez dakit, pentsatzea edo filosofatzea iruditzen zait oso zure aldetik, oso atsegina, baina, bueno, errealistak esan behar dugu. Eta gero, egia da, bai, interpelazio hori, nolabait, beharrezko izango da, pentsatzen dut, ez? Hau da, ateratzen duzunean zerbait argitara, hor naiz eta ez euki presente demora guztian egongo da irakurriaren bat, baina zertarako ateratzen duzu. Agian konplize bat, ez dakit. Irakurle guztiak aldira konplize edo, ez dakit, nola... Baina ni blogarekin konturatu naiz, ez naizela oso komunikatiboa. Guri blogak sortu genituenean eibar.orgen, esan ziguten gehienez ere izango genituela 15 irakurle. Eta niri iruditzen zait oso zenbaki zibilizatua, 15 irakurle ez oso komunikatibo. Ze gero ikusten dute Twitterren eta jendeak denbora asko galtzen du kortesian eta gaizki ulertuak argitzen eta horrelako gauzak. Eta blogetan ez horren beste, orduan, bueno, ez dago txarto. Gero badago egia da, ere filosofa handien artean egonda tentsio bat bakartzearen, hau da, pentsatu alizateko bakartzearen, eta gero pentsatutakoa jendeari azaltzeko itzultzearen arteko tentsio bat, ez? Hannah Arendtek erakutsi du hori oso ondo, eta horrela interpretatu du Platonen leizezuloaren mitoa, ez? Zu bakarrik joan, hor ongi irantz, baina gero itzuli behar duzu. Tribuaren gana, ez da? Hori da. Zuk blogari buruz berbain dozu, eta, 15 horietako banaz ni. Bai? Bai. Jode. Eta, niri iruditzen zait geniala. Iruditzen zaizu. Bai, geniala beti. Jartzen duzun hori blogean, barre asko egiten dut, baina beti uste dut atzian dagoela genialidade bat, eta ez hori bakarrik. Uste dut hor egiten duzun testuak, ez dakit deitu alden blogeko testuei genero literario bat den edo ez, esango didazu, baina hor biltzen dituzun testuak bata bestearen atzean jarrita edo hartuko bagenitu, hor nik uste dut badagoela belaunaldi bateko kronika edo montatzeko mamia, ez? Eta horren harrira zu badaukazu liburu bat Talatik tiroka. Bai. Olako zer egin dozu, ez? Testu batzu bildu dituzu, gai ezberdinetakoak. Zertaz ez dozu berba egiten? Bueno, a ber, normalean berba egiten dut, ez dakit, filosofian eta psikologian erabiltzen diren gaiei buruz edo albistegietan eta bar, hau da, nire burutik ez dut ezer ateratzen horrela ezer ezetik, baina gero egia da zuk ateratzen duzunean blogean edo ez dakit, edo berrian jendeak idazten duenean eta bar, momentuan ez zara kontziente, baina pasatzen direnean 30 urte eta orain Talatik tirokarekin berra da hori gertatzen da, ez? Denboraren joana sumatzen da. Hau da, ez gara kontziente momentuan ze markatuta gauden historikoki. Esate baterako jo dezagun. Fernando Savater eta Jose Azurmendi. Jose Azurmendi, ezker abertzaleko kidea, nolabait, edo hor dabil, oso abertzalea. Fernando Savater, boxetik hurbil dabilen PPkoa, gaur egun, ez kontrakoa dirudite, baina gero hartzen duzu azpiegitura filosofikoa eta oso antzekoa dira. Biak dira humanistak, biek pentsatzen dute gizakia funtsean libre dela, askatasun horrek ekartzen duela erantzukizuna, nolabait hizkuntza bezala bizitzaren zentzu posibleak ere datozkigula komunitatetik, hori dena
konpartitzen dute, ez? Eta behar bada da, hain zuzen, garaiak emandako zerbait, kutsu existentzialista bat, eta bar. Eta orain ja, desagertu da, oraingo filosofo gaztek, Hararik edo Sam Harrisek eta bar, horiek determinista dira, ez dute sinisten giza askatasunean. Joan da, aro bat, badator beste bat. Eta momentuan, ziur aski, pentsalari horiek ez dira kontziente izan ze prosa estiloak bezala, idazteko modu bat bada 18. mendekoa, pentsa ezina da gaur egun, eta... Aipatzen dozu prosa estiloa, zeuk erabili izan duzun estiloa, edo generoa, edo saiakerak maiz egin dituzu eta itzulpenak. Eta, permitituko didazu pixkat galdera hau, neure esperientziatik edo egitea, ez? Ni jende likidoa idatzi nuenean, hor bazeukan nolabaiteko Baumanen oihartzuna, izenburuak bera bazeukan nolabaiteko karga bat, eta beldurra izan nuen novela horrek saiakera zantzuak edo entzailu zantzuak hartzea. Eta, erabaki nuen, pertsonaia pixkat erabiltzea esplizituki ez azaltzea beraien kezka filosofikoak edo pixkat hori destilatzea, ez? Kentzea. Arintzea. Zuk uste duzu kategorizatzeko beharra dagoela generoetan, hau da, saiakera batek barneratu dezake novela bat, edo alderantziz novela batek barneratu dezake saiakera bat, zenik zure estiloan edo ikusten dut pertsonai asko, ikusten dut teatralizatzeko gaitasun handia, ikusten zaitut oso naiz eta saiakerak egin, oso nobelesko, fikzioko kutsu hori, galdera bi egingo dizkizut baten. Alde batetik hori, kategorizazioko behar hori sumatzen duzu, eta beste alde batetik, izan duzu tentazioa, fikziora edo pizkate alde egiteko edo... Kategorizazioari buruz ez dut oso garbi ikusten horrela muga argi bat ezarri beharra, Platon, Lucrezio, Montaigne, Nietzsche, Freud, jendeak askotan ez dakit nun sartu, hau da, Harold Bloomek kanona idatzi zuenean, ez dakit 20 edo 100 autore horrela ezinbesteko literaturan, sartu zituen bai Platon eta bai Freud, esate baterako, ez? Beharrezkoa dira, liburu dendetan, apaletan antolatzeko, edo etxean, irakaskuntzarako, baina gero ez dakit oso errealak diren, bereizketa horiek generotan. Ni ados nago zurekin. Bai. Ez dakidana da, gero saiakerak novelak barnebiltzen dituen, baina novela saiakerak bai. Osea, novela batzuk saiakera pila bat dituzte barruan. Eta adibidez, Prusten denbora galduaren bila. Nik irakurri nuen Prust eta zeinuak, Deleuzen liburua, eta ostras da, erakusten dizu oso ondo, eta hori behar da, bai da filosofoen eta saiogileen zerginetako bat, ez? Azaleratzea nobeletan, azpian, adirazi gabe dagoen pentsamendua, pentsamendu pila bat dago. Hor badaukazu bat, saiakera bat, etakideen ametsak, hor egiten duzu idazle ezberdinen fikzioak, fikzioietatik haratago dauden errealitateak edo hor pixkat, parkatu egin dizute zura azalpena, baina ez arira... Bai, hori esan behar, hor konturatu nintzen esate baterako zenbat pentsamendu dagoen nobeletan. Hau da, inor ez dago filosofiaren zain pentsatzen hasteko.
Eta nik uste dut askotan saiogileak direla novelista alferrak. Ze askoz ere zailagoa da, novela bat idaztea saio bat baino. Adibidez, ametsak aztertu nituenean, konturatu nintzen, hauek, Sarrion Handia, Kano, Atzak, eta nola egiten zuten apur bat giroa prestatu ametzerako, ametzen xehetasunak azaldu, eta gero ametsak ze eragin zuen ondorengo egunetan protagonisten psikologian, eta barrez, hor badago lan bat, inspirazioa badago, gero dago urte luzeetan harrapatutako ofizioa, eta orduak sartzea hori dena ondo kokatzeko xehetasun bakoitza bere tokian, eta barrez. Orduan, nobelek barnebiltzen dituzte saiakera asko, eta ni, Txillardegiren alde bat nabarmentzen alegindu naiz, Txillardegi eta Ziminoa, beste bat Seizar Vitoriarena, Seizar Vitoria eta Iragana, baina autore handi horien novelak irakurriz konturatu naiz zenbat saiakera posible dauden euren obretan. Ziminoarena da alde bat, Iraganarena da alde bat, baina horrekin daitezke 37 saiakera horien obran oinarrituta. Marko Zapiain Agirre filosofian doktore da. Saiakerak ez ezik, prentxarako artikuluak idatzi ditu, 2 liburu itzuli ditu, bat frantsesetik eta bestea gaztelaniatik, eta blog baten egilea ere bada. Hain zuzen, hauxe dio bere buruari buruz eibar.orgen duen blogean. 1963an jaio nintzen. Marko Zapian naiz ia beti, baina ez zidaten solauzka egiten utzi, nortasun bikoitza dela eta. Batzutan Pelipe pizten da ene baitan. Pozik ibiltzen da oro har Pelipe, baina zerretzen denean kontuz. Saiakeren artean, lehena zenbait terrorista izenburuduna 2003an argitaratu zuen, eta azkena Seizar Vitoria eta Iragana 2015koa da. Tartean, aurretik blogean plazaratutako testuekin osatu ditu beste saio batzuk. Elkarrizketa batean azaldu zuenez, bloga probak eta esperimentuak egiteko laborategi baten antzekoa da. Baina gero, liburua heldu baino lehen, 11 buelta ematen dizkie blogeko burutaziei, eta zuzendu, berridatzi eta ostera ere berriro zuzentzen ditu liburua entregatzeko epea amaitu arte. Hala, blogean ez dagoen testu gari ageri da gero liburuan. Horri lotuta Zapiainek dioenez, badira oraindik irakurleak, blogak ez, baina liburuak bai irakurtzen dituztenak. Eta dio saiogile handienetako zenbaitek, liburuak egituratu zituztela blogetako idazkien bildumen antzera, hala nola Nietzschek. Gizatiarra gizatiarregia, zientzia alaia, ongiaz eta gaizkiaz araindi, moralaren genealogia, haren iritziz, blog batetik atera berriak dirudite hauek. Elkarrizketa berean aitortzen du ez duela ahazteko Jose Azurmendiren aholkua. Idatzi jendearentzat, edonorentzat, eta ez akademiako kolegentzat. Zapiainen ustez, interneti esker akademikoki zuzena denetik ateratzeko aukera berriak sortu dira. Gehiago literaturan saiakeran baino. Nola nahi ere, berezko mintzoa eta begirada ditu eta ohiko lekuetatik kanpo ibiltzeko ahalegina egiten du. Kritikarien esanean, Zapiainen estiloa jostaria eta serioa da aldi berean. Umoretsua bezain sakona. Irakurlea harritzeko gaitasuna du, eta sarritan lortzen du irribarrea piztea, ezusteko ideia ikuspegi edo izjokoren batekin. Nobelak badaukatela saiakera bat bere barruan, nik askotan, ez daukat bagaje hori ez, baina askotan izenburuetan, liburuetako izenburuetan nobelak ikusten dotez. Adibidez, badago bat, marabilatzen nauen izenburu bat, Inigo Aranbarriren gainera erderazko itzulpena gehiago gustatzen zait, Kabando el agua, hor ja izenburuan novela bat ikusten dut. Baina zureetan ere, eta zure esentzia ere ikusten dut izenburu horietan, pixkat antagonikoa, edo orain saiakera novela sartzekoa, edo estraperlistak eta poliziak
perfectamente zure barruan barneratzekoa, ez dakit, titulo batzu dituzu zoragarriak, lehen esan duguna, talatik tiroka, edo etakiden ametsak, txillardegi eta siminoa, bitu, ekarri dut, siminoa ekarri dut. Ez dakit, zelan, inkonsientek egitezu... Adibidez, txillardegi eta siminoa edo Zesar Bitoria eta Iragana izenburuetan nik uste dut hor egon dela Mirande eta kristautasuna, Josa Zurmendiren saiakera baten oi hartzuna, edo Proust eta zeinuak delezena, ez? Talatik tirokan nik pentsatzen nuen neuari nintzela tiroka, talatik testu bakoitza tiro bat. Gero azala ikusi nuenean, ohartu nintzen argitaletxekoak beste modu batean ulertu zutela kontua, ze ni agertzen naiz tirokatua. Hor, ez? Oroitzen naiz gainera... Oso polita da titulo hori. Talatik tiroka, bai. Okerrez banago, Xabier Mendigurenek ipini zion, eta berak egin zuen ere testuen aukeraketa. Oso polita da. Bai. Argazkilariak, azaleko Jose, izena zuen tipo batek, Antritzerpen, esan zidan ipini kabroi aurpegia, ez eizu oso zaila egingo. Argazki atera baina, no? Hori ez aitaztu. Da lertu zenuen. Bai, a la primera, bai. Bat ere problemaria. Bai, gizon interesgarria. Ekarri denik siminoa gaur. Bai, jode, txillardegi... Poste naiz, ni saiatu nintzen solapan ipintzen, txillardegi eta siminoa, nire argazkiaren ordez tximino batena, baina ez didaten utzi. Oso estuak dira hemen argitaletxeak. Horrelako estrabagantzia... polita izango zen. Bai. Ze hor badago simino eta gizakiaren artean falta den kate begia edo ez, horren inguruan badago olako erreflexio bat edo eta horren arira zuk zer ikusten dezu literarioagoa? Polisimia, hain egunetan hain palpablea, edo polisemia? Polisemia, nik uste dut jende bizkorrarentzat dela, zuentzat, literatoentzat. Hau da, asko pentsatzen duzuenentzat, eta polisimioa da, gainera, Juan Mari Irigoyenek asmatutako hitz bat, bide batez esan da, eta bai, berak esaten zuen Txillardegiren obra oso polisimikoa dela, bai. Hau da, alde guztietatik dariola tximinotasuna, eta bai, kontu hori. Tximino bilakatzea gizakiarena, gizaki bilakatzea tximinoarena, eta bai. Ze esango zuen Txillardegik? Gaur egun, lehenago, nik adibidez ikusten zintudan telebistan eta programa bat zeuden kalakan eta nola bateko ingenioa, arrazoia erabiltzen zen debateak egiteko edo argudioak zeuden. Gaur egun pizka gailendu dira hauek txutxu-mutxuen programak edo ez dago inolako fundamentuzko ez dakit argudioak eta hor polisimia asko dago ez. Txillardegik ze zango luke gaurko panorama honetaz edo? Zuk uste duzu involuzio bat dagoela tximinotasunera, tximinatasunera ez dakit involuzioa den, ze tximinoak errespetua merezi du. Txillardegik nik ez dakit, egingo lukena nik uste du dela telebista itzali eta pianoa jo. Baina hor, bai, arrazoia daukazu, eta dena dela Euskal Telebistan badaude eztabaida interesgarriak, baina herriak nahiago du telebost. Eta hori aspalditik dator. Oroitzen naiz hor egon zela muga bat, nabarmena, 1987an Kronikas Marcianasekin. Ordura arte,
jendeak garai latzetan ere bai, ez? Aldaia baitua, politikoki gogorrak ziren garaietan, xingola azula, eta adibidez klasera bazeto zen, egitzuak eta jarraitzuak eta etikan eta filosofian eztabaidak gogorrak zituzten. Baina, egiten zuten entzun, besteak esaten zuena, amaitu arte, eta gero erantzun. Apur bat, la klaben bezala. Baina gero etorri zen Kronikaz Marcianas, eta gainera ikasle asko gelditzen ziren lo Kronikaz Marcianasi begira, biharamungo izan esnatu eta oraindik telebista martxan, eta ordez geroztik beraien inspirazio iturri nagusia izan da Koto Matamoros. Bai, eta ez dugu, eta horrela jarritzen dugu. Matando moros. Bai. Eta Kriston oilategia hor, denak aldi berean berbetan, hori galdu da. Garai batean bazegoen eta orain galdu da. Nik ere ikusten nuen hori, aitortzen dut. Bai, eta? Eta, bueno, pizka simioa ere banaz. Oso nomia idatzi dut, osake, pentsa. Eta zer, tximinoen alde edo kontra? Tximinoa ez du sartu. Ez du sartu? Ez du sartu tximinoa. Gehiago marrazoak eta jende likidoa. Hori da. Marmoka sartu dut. Eta arraina ere bai. Lanpernak? Lanpernak. Horno gabe, lanpernak ez de tankari sartuko. Ez dakizu oso ondo. Ez dakizu oso ondo. Begira, horretaz, orain hori oso ondo jakin beharko nuke, hezkuntza sistema behar bada ganoraz erakutziko balit, ez dena hezkuntza sistemari egotziko nire ez jakintasuna ez, baina zuk nola ikusten duzu, lehenago egin jozuk galdera bat, biokimikaren arira eta hori, nola ikusten duzu orain hezkuntza sistema eremuka edo jungo da, ez? Eta zu humanismoen aldetik, filosofiaren aldetik zatoz, eta ikusten duzu banaketa hori zientzia, letrak, humanismoen artean? Ez dakit, hori nik uste dut erabat non daude horrez traperlistak eta poliziak? Eta muga? Ez dakit, baina ezan Pitagorasi edo Platoni edo Leibnizi alde batetik ipini behar direla letrak eta bestetik zientziak, Galileori, eta ez, hau da, jakintza nahia edo argitasunaren bilatzea eta bar sortzen da, pizten da garunaren esparru berean. Horregatik gurutzatzen dira etengabe filosofia, artea, eta zientziak, ez? Orduan, banaketa artifizial horrek ez du zentzurik esaterako. Matematiketan, askotan ikaslei, ariketak aurkezten zaizkie eta ebatzi behar dituzte. Ez? Ez dakit, derivatuak, kalkulu infinitesimala, ez dakit zer. Eta nik uste dut hor, askoz ere beharrezkoa izango litzatekeela, erakustea matematikariaren biografia, hori asmatu duenarena, eta bere pasioak. Normalean, 16-17 urtekin ulertzen duzuna da pasioak, eta ez zerutik datozen zenbaki abstraktuak. Orduan, normalean, matematikaria handiak izan dira oso pertsona apasionatuak eta erotu arte egon dira obsesionatuta espazioarekin, infinituarekin, normalean kontzeptu filosofikoak dira. Denboraren oinarrian zer dago, segida, edertasunaren azpian proportzioa dago. Horrelako kezkak izan dituzte filosofikoak eta emaitza izan da matematika, zenbakien joko eta baina hori zer erantzuten dioan ere erakutsi behar dugu. Eta horregatik, egiten da banaketa artifizial hori, baina instituto askotan badaude lankidetzak horrela biologoen, matematikarien, filosofoen artean, eta hala ere gaur egun, jende asko eta eragina handia daukana gizartean, jarraitzen du filosofatzen, Darwin ez institutu ez baliz bezala, edo Niels Bohr, eta, ziurrazki hori filosofatzen, jendea
hasten da, edo hasi beharko luke, dakigunetik abiatuta. Hau da, zientziak erakusten digunetik abiatuta. Egia da filosofatzen dela ez dakigunari buruz, baina abia puntuak behar du dakiguna. Egia da. Lehengo Josuri esan diot, materialismotik abiatuz, orain agian ez lirateke topatuko Darwin eta Marx, dabiak materialista handiak izan dira. Ezta? Osea, que esan duzunarekin guztiz ados nago. Eta, bueno, bai zientzilariak eta bai letretakoak sortzaileak izan behar dira. Eta zure blogeko azken testuetan ikusi dut baduzula hola gogoeta batzuk sortzaileen usurpazioaz eta errekonozimendu beharraz. Bai, ez dakit, bueno, emaztea dauka sortzailea, eta orduan batzutan horrelakoak izaten dira etxe barruko zirikada domestikoa, pizkat humoristikoa. Batzutan, ez beti. Kontua da, egia da, usurpazio bat egon da. Sortzaileek bere buruari deitzen dio gaur egun batez ere literatuak, artista plastikoak eta sortzailea da. Guztio gara neurri batean sortzaile, amets egiten dugu neurrian, ze ametsak dira sorkari perfektuak, ez ipuin perfektuak, Kafkaren ustetan, eta gero, zientzian sormen ikaragarria dago, eta gorputzen jarreretan, pentsa Fosbury asmatu zuena alturako saltoan atzez salto egitea, edo Borgek asmatu zuenean errebesa bi eskuez, ez? Hor gorputzaren erabilera irauli zuten, eta horretarako sormen handi bat behar da, ez? Handiagoa betiko novela, betiko arauak mekanikoki aplikatuz sortzea baino, hori alde batetik. Eta gero beste alde batetik badago misterio handi bada, ze arraio gertatzen da, zergatik, ez Euskal Herrian bakarrik, sortzaile gehienek sentitzen dute hori ez dituztela merezi duten neurrian baloratzen. Ordan beti askotan pentsatu dute badaudela eskubeltza, agian jeltzaleak direlako ezker abertzalekoek bazter zituztela, edo alderantziz, sari hau ez diate eman, ni naiz dakit, tximinoaren aldekoa, o ez, beti badago zerbait. Eta uste dut, pentsatu, zergatik da orokorra hori, zergatik da hain orokorra. Eta behar bada izan diteke sortzaileari askotan, gehien inporta zaioena da, bere sormena eta sorkaria, eta orduan izan daiteke akulu bat. Pentsatzea, ez naute errekonozitzen, baina hurrengo nobelarekin ez dute beste remediorik izango. Eta, bueno, paso egiten jarritzen baldin badute, hor dago beti etorkizuna, ez? Garaikideak dira ergelak, infantilak, ez dira kapazak ulertzeko nire obra, eta beraz nik idazten dut etorkizuneko tribuentzat. Hori da, kontsolamendu polita da. Bazabizeo zertan? Sortzen? Orain ez, behartu ninduten zuzendaritzan egotera institutuan, eta orduan hori erabat vampirikoa da, hori izan zen 2015ean edo justu Zaizar Bitoriari buruzko liburu atera nuenean, eta ordu ezkeroztik ezerrez, eta orduan datorren urtean jubilatuko naiz, eta horre emango dut kolpea. Nire helburua da lortzea, igual 15 urte barru, el premio Príncipe de Asturias. Ematea igual Letiziak. Juan Carlos bizirik baldima dago begira daukadala. Bai, hori da. Elefante buruta guzti. Hori da. Tximua, elefante burua. Bai, ostras, bidar izkutzu bat jorratu dugu horre. Bueno, Marcos. Bai. Las